Bat gehiago prentsaurreko honetan. Errepaso bat egingo diogu etxe honek egiten duen lan guztiari. RTV korporazio bat apustu egiten duena, ez dira hitz hutsak, berehala errepasatuko ditugu datu guztiak zenbakiekin, apustu egiten du. Guk dugun guztiarekin, talentu guztiarekin, Espainiar zineman, gu gara industriaren motorra eta horregatik gaur dugu suertea gurekin dugu Televisión Espainolako zuzendaria Sergio Calderón eta RTVko kontseilaria Maria Solana. Konpromisua sendoa da eta horregatik hemen egon nahi dugu babeste. Aurten RTVek 9 film ekarri dituei lehiaketaren zinemaldiaren atal desberdinetara. 2025ean parte hartu dugu 56 filmetan. Eta gainera datu bat azpimarratu nahi nuke eta oso harro sentitzen gara horretaz. Zinema emakumeek egindakoa 24an parte hartu dugu emakumeok. La 1, la 2 eta plataforma zoragarri hori RTV Playren barruan ikus dezagun aurrerapen txiki bat. Itzegi da zutaz, Vicente. RTV y el Festival de San Sebastián. Egunon! Baita gure bizitza hankaz gora jarri zenun. Beti gai honi buruz hitz egiteko beldurrez. El cante flamenco es poesía. Si no entiende la letra... El cine nos define, nos une, nos mueve. Es diverso, es original, es único. Tú puedes capitanear a los abanderados perfectamente. Nos conquista, nos enamora. ¿Quién eres tú? Como patrocinador oficial, nuestro compromiso es cada vez más fuerte. Creemos en el cine y creamos cine participando en las mejores películas del festival. Y solo quedó un cargo que nunca tenía sueño. Y celebrando cada éxito. Добро пожаловать, испанцы. Os prometí que os sacaría de aquí. Esto no es un campo de prisioneros. Aquí sois el enemigo. ¡Arriba España! Arriba siempre. Si Franco quiere cenar en el Palace, cenará en el Palace por mis santos cojones. ¡Por favor, la guerra se ha acabado! El karma necesita soldados, comisario. Una de las narcos más potentes del mundo. Han enviado a alguien a por ti. El mismísimo diablo. Nadie sabe cómo es. José. No quería asustarte, solo quiero hablar contigo. RTV, somos cine. Pues como decía... Esaten ari ginen bezala, zinema gara eta egun hauetan eskatu duzue atzo gauean ikusi genuen La Cena, Ya no quedan junglas eta gaur tokatzen zaigula Tregua aurkeztea Jose Pastor, fikzio zuzendaria RTV. La Cena atzo esan genuen egundoko harrera ona izan duena. Egunon, eskerrik asko hemen egoteagatik, hain zuzen ere. Benetan harrigarria da zinemaldi batean, publikoa oso alde zegoen eta gure espektatibak pixkat neurtuak izan behar genituen, baina atzo kontratu ginen jendea impresionatuta zegoela filmaren pasiarekin, gainera zinemaldi batean eskertu egiten da. Komedia, entretenimendu filmak izatea, ritmoa dutenak, pixkat deskonektatzen laguntzen digutenak. Ez dakit hemen zer esango duten nirekidek, baina arrakasta handi izan zen. Bai, oraindik ere txaloka ari dira. Manolo, bai, zoragarria. Gainera atzo gauean eduki genduen filmaren benetako estreinaldia, baina guretzat aukera hemen aurkeztekoa zuekin eskutik zoragarria izan da. Eta gainera komediak badu bere alde esker honekoa, inguruan sentitzen duzula. Eta uste dut aretoan zeuden guztiak sartu zirela filman eta gozatu zutela guztiarekin. Bai, benetan unkegarria izan zen, ze etxean egiten dituzun eszenaldiak,
adiskide eta senide asko zeuden, baina aretoa oso beteta zegoen, eta ikusle asko zeuden. Beraz, termometro oso ona da. Beraz, oso pozik gaude. Hemen dago film horren parte bat, Elvira Mínguez, Carmen Balaguer, Carlos Serrano, atzo ere gauean egon ziren Mario Casas, Alberto San Juan. Film ikusi ez duten entzat, kontatu pixka bat. Zerekin aurkituko diren? Pitch egin behar duzu. Bueno, lehenik eta behin historio beharrezkoa da, ze komedia, eta mota honetako komedia guri gustatzen zaiguna, betidanik gustatu izan zaiguna, oso lotuta, konektatuta gaude gauza kontatzearekin, eta kasu honetan gerra zibila hitz egitea, eta gertakari bat, zoritxarrez, gaur egun arrisku handi batean gaude, ze gauza gertatzen ari dira, fuerte xamarrak inguruan eta kontzientzia hartzea humoretik funtsezkoa iruditzen zait. Eta gainera humorea uste dut arma badela, bai defentsarako eta bai erasorako. Beraz, pixka bat barre egin behar dugu, ze tentsio asko dago inguruan. Ahaztu gabe ze arrisku dagoen ere, bai, eta horretaz kontziente izan behar dugu. Beraz, historio batekin topo egingo dugu, non ikuslea kontzientzia hartuko du eta ikusiko ditu pertsonaia batzuk beraiekin konektatzeko. Hau da, banaketa hau izatea, talde osoa izatea, ez daude guztiak, baina aipatu dituenak hemen daude. Eta gainera bizia eman dietenak pertsonaia horiei hain maitatua. Herria azken batean, ze historia hauetan, eta gertakarietan gehien sufritzen duena herria baita. Nola sortu zen filmaren ideia? Oso kasuala izan zen. Buruan daramat, 2008tik. Eta ekoizle, antzezle bat, Sancho Grazia izan zen protagonista, Genarorena egiten zuen antzerki lanean, Alonso de Santosek idatzitakoa. Eta Sancho Grazia ekoizlea izanik, deitu egin zidan. Eta Manolitorekin, harreman handia izan zuen, Manolito deitzen zian gaztetxoa nintzelako. Eta esan zidan, hemen badago film bat, eta nik testua irakurri nuen, gero antzerkilana ikusi nuen, eta pasatu egin nion Joaquin Oristre Liri eta Yolanda García Serranori, eta denborarekin lortu dugu egitea. Beraz, Cristobal eta biok elkartu ginen une batean, zerbaitekin hasi ginen, proiektu horietzen aurrera, eta Manolonik eta nik esan genuen. Zergatik ez dugu hau egiten, kontatu zidan, gidoia zerotik idazten hasi ginen, lehengoan emailak errepasatzen egon nintzen, eta gutxi gora bera 2020-2021 batean proiektuek irauten dute, ezta? Baina erresistitu egin behar da. Noiz iristen da zinemetara urriaren 17. La Cena. Une honak pasan nahi badituzue, ez galdu, eskerrek asko berari, eta txalo bero bat beraientzat. Beste film bat, Jose, zuk gelditu, Donostira ekarri duguna, eta gainera atzo inauguratu zuen zinema jardunaldiak, Ya no quedan junglas, iraganariekin kontuak egiteko mugan dauden antzezlekin gurekin, daude Gabriel Beristain, zuzendaria, Álvaro Ariza, ekoizlea, eta Mega Montaner, protagonistetako bat, Jose, esertzen diren bitartean, zer aurreratu genezake. Jadanik ez dira oianik gelditzen, Ya no quedan junglas. Aipatu duen gai horren arira, beti zinemaldi batean entretenimendu zinema bilatzea, honi konplejo bat gabeko zinema iruditzen zitzaigun, etengabe Hollywood ikusten dena, mendeku historioak, thrillerra ere tartean du, tentsioa, film osoan zehar. Baina Espainian ez dugu hainbestetan aurkitzen, eta hemen kasu honetan ez genion uko egiten Hollywoodeko estetika horrekin, Hellman dugu protagonista bezala, baina gero eman diogu ukitu lokala. Filma Espainian filmatu zen, gainerako antzezleak
lehen ezpatak dira gure star system honetan. Eta gauza bera uste dugu, kontakizun hauek ere behar ditugula. Hau da, zinema ambiziosoa egin behar dugu, ekintza izango duena, erritmoa eta zentzu horretan, pozik honelako film bat aurkezten dugulako. Universalen banaketa duena, asko lan egin dugu iraganean, eta uste dugu beharrezkoa dugula film hau. Bueno, Gabriel, dena orain ondo kokatua duguna, oain nina ez mina lehen ez nintzen. Bueno, besterik ez, uste du sarrera bikaina izan dela zentzu horretan. Filmak, elementu horiek guztiak ditu, eta gainera mugak zeharkatzen ditu, hizkuntzak zeharkatzen ditu, zinemak gero eta garrantzitsuagoa da. Gero eta jende gehiago mugitzen du. Eta asko interesatzen zitzaigun probatzea. Nik Alvaro horrekin hitz egin nuenean, eta kontratu zenean behar premia handia duela nire historia kontatzeko, zuzendari gisa. Nik argazki zuzendari gisa lan egin baitut, hainbat filmetan hemen eta han. Alvarok esaten zidan, bilatuko dugu zerbait, baina ezin duzu beldurrezko film txiki batekin. Aurkitu barrizu zerbait ona, eta eleberri bat aurkitu zuen janokedan junglas, eleberria bikaina da, egia zen. Irakurri nuenean esan nuen, hauxe da. Eta zuzendari gisa lan egin behar balin badut, eta historio bat kontatzera osartzen naiz, hau, honek izan behar du. Ikusi nuen, asko gustatu zitzaidan, lanean hasi ginen, asko hitz egin dugu gaiaren inguruan, eta hortxe dago, epaitu dezazuen. Baina filmak baditu ezaugarri horiek zuk aipatu dituzuna eta zerbait gehiago. Filmak ere badu bere mezua. Zinema beltzarekin gertatzen zena, lehen thrillerra, ez da bakarrik entretenimendua. Baizik eta jendea aretotik ateratzen da, kafe hartu eta eztabaidatu egiten du. Eta geruzak arkitzea film horren barruan. Eta uste dut, gure filmak ematen dituela eztabaidarako elementu horiek. Hau da, ez dira bakarrik ekintza edo zinematografia virtuosoa erakusten dutenak. Niri irakaspen baten baitiate espainierantzezleek eskerrik asko nire zu proba izan zen, eta lantaldea oso ona da, oso indartsua, eta niri asko erakutsi didate denek. Sekula enuen uste hori ikasiko nuenik eta zoragarria izan da. Baina mezu bat ere badu. Jendeak eztabaida dezan, komenta dezan, eta ekintza zinemari eman diezaion behar duen balio hori. Eta jendeak gogoeta egin dezan, divertitu, entretenitu, baina baita ere gogoeta egin eta eskerrik asko. Alvaro, nola izan da proiektu hau abian jartzea? Egia esan, Josek esan duen bezala oso ambiziosoa zen. Carlos Augusto Casasen nobelatik sortu zen. Behin batean etorri zen, eta oso ezaugarri oso bereziak zituen, eta eskubideak ditu, gustatzen bazaizu, hau da guekin dezakegun filma. Eta horrela izan zen pixka bat, sorrera. Los Angelesera jun, eta esan zuen zerbait ordendu behar dizut, hau egiteko alderantziz esan nion. Baina oso gogorra izan zen, kastina zoragarria baita, gu nahi genuena film honetarako, eta datak enkajatzea oso zaila izan zen, baina oso asebetegarria izan zen. Carlos Augusto, zorionak eleberregatik, badago ere beste eleberri bak gustatzen zaiguna, torretan gaude pozik, hemen egotean, zuekin, mila esker Televisión Espainolara babestegatik eta Universali. Megan, hemen daude zure kide guztiak ere bai zuri laguntzeko. Ni bakarrik atera nauzue, ez da justua. Bai, hor daude gainerakoak ere bai. Nola izan da filma? Atzo ikusten zen, poz hori, begiak deistiratsu, alfombra gorrian, benetan gustu bat. Pixka bat azpimarratzea, deskonexio hori ez. Pixkat oinarritu nahi dugu arazoak usatzean eta historioan murgiltzea, ez bakarrik ekintzagatik eta mendekoagatik, baizik eta mezu hori ere bere kutsua, bere oinarria uzten duena.
Bueno, ez dezagun utxe egin. Ja no quedan junglas, txalo bat taldearentzat. Hasieran esaten ari nintzen prentsaurrekoan zinema RTV gara gainera Sergio Calderón Televisión Espainolako zuzendarikoa beti estutzen ari dena, apustu egin behar dugu Espainiako zinema txalo bat Sergio Calderónentzat. Egunon, gracias a todas por estar aquí. Eskerrik asko denoi hemen egoteagatik. Bai, Maria Izaguirrek esan duen bezala, Televisión Espainolaren konpromisoa Espainiar zinemarekin sendoa da eta gero eta handiagoa izango da, eta ez dira hitz hutsak. Seguruenez hemen zaudeten asko kentzungo zenuten beste momentu batzuetan, baina maitasuna, Espainiar zinemari jartzen diogun maitasuna islatu egiten da ere zifretan. Zuekin hitz egin nahi nuen eta aipatu nolakoa izan den inbertsioaren bilakaera Televisión Espainolan azken urteetan Espainiar zinema inbertsio obligazioa film luzeetan 2023an 19 milioi eurokoa izan zen, baina egiazko inbertsioa 23 milioikoa izan zen. Hau da, 21% gehiago legeak ezerrekotik gora. 2023an inbertsio obligazioa ikusentzunezko obra zuzenduan, emakumeak sortutakoa 8,9 milioikoak dira eta 23 milioikoa izan zen azkenean. Beraz, guretzat, 162 gehiago izan zen. Eta ikusentzunezko obran inbertsioa hizkuntza ofizialetan benetako zifra izan zen Radio Televisión Espainolaren aldetik 5,4 milioikoa izan zen. Horrek esan nahi du superabe bat egon zela 19%. 2024an inbertsio obligazioa 17 milioikoa bazen, Radio Televisión Espainola 24,8 inbertitu zuen. Hau da, superabe bat 7 milioi erdikoa. Hau da, 1,45 gehiago. Eta ikusentzunezko obran, emakumeak sortutakoan, ekitaldi horretarako 2023ako obligazioa zen 8 milioikoa eta zenbatekoa izan zen 21 milioikoa. Beraz, esan nahi du 157 gehiago. Hizkuntza ofizialetan obligazioa 3,4 milioitan zegoen, baina benetako zifra izan zen 5 milioikoa. Beraz, 1,33 gehiago inbertitu zen. Eta 2025an hemen inbertsio obligazioa 19koa zen, eta baina inbertsio efektiboa ekitaldi honetarako 22 milioi erdikoa izango da. Horrek esan nahi du 1,7 gehiago. Hemen emakumeek egindako zinemara legeak esartzen zuen 9 milioikoa. Orain arte 10 milioi inguru gaude, beraz 10 gehiago. Eta hizkuntza ofizialetako inbertsioa 4,4koa izan behar duenez, 7,2 milioikoa izango da, hau da 160 baino gehiago. Gainera, Radio Televisión Espainola, esaten ari ginen bezala lehen, definitu egiten gaitu zinema gisa, Espainia zinemarekiko dugun maitasuna eta eginkizun sozial horrekin bat egiten duena film guztiak, gozatu egin behar dira modu irekian eta doainik. Beraz, la 1 eta la 2 dira erreferente nagusiak telebista irekian gure zineman. Elkarrekin Espainiar zinema gehiena hor ematen da. 180 inguru esaten ari gara, 115 bakarrik ematen dute kompetentzian. Gainera, la 1 eta la 2 kateak dira audientzia gehieneko garaian ematen dutenak, ia 160 emisio ditu, azkunde berezia du lehen katearentzat, Espainiar zinema gehien eman duena 5 urtean, 58 eta kompetentziak. Datuek islatzen dute gure zinemak interesatzen duela, 37 milioi ikusle Espainiaren 164ak momenturen batean konektatu egin dute Espainiar zinemaren emisioekin. 42 titulo emititu dira irailetik eta lidergoa izan da bere emisio tartean, audientzia gehien edagonean 14 kontsumo destakatuan, baita ere prime timeen, que baje de Xilobea filma asate baterako, Xeraren 1,13 El maestro, que prometió el mar, El correo campeones, llenos de gracia. Datu hauek
abalatu egiten gaituzte, motor nagusi gisa Espainiar zineman. Guretzat zinema da gure DNA nagusietako bat, eta benetan arro sentitzen gara, eta definitu egiten gaitu aktibo nagusi gisa telebista publikoan. Eskerrik asko zuen arretagatik. Bueno, pues barbaridade da. Bueno, haze datu zaparra da. Ze hitz egitea oso erresa da, baina gero etxeko lanak egin behar dira. Guazen orain gaur gauen arkeztuko den filmara La Tregua. Victoria Eugenian ikusiko dugu, hemen dugu gaur bere taldea, Miguel Ángel Vivas zuzendaria. Bueno, igo zaitezte mesedez. César Benítez, ekoizlea Miguel Arron, Aaron Piper, Javier Pereira, Jose Pastor. Bueno, film hau gerra filma da. Mesedez, ema iguzu pixkat testu ingurua. Bueno, film hau bai gerrakoa da, drama bat, 3 galauetan, ikusi behar da film bakoitza desberdina direla elkarren artean, eta horrek nolabait ikuspegi bat ematen du, horrela ikusten dugu Teixon espainolatik, aniztasuna lantzen dugula. Ez bakarri zinemaldiko filma delako, baizik eta baita ere irismen bat duela publikoen artean. Komedia dramatiko bat genuen Lazenarekin, eta thriller bat oso ikusgarria Janok da Junglasekin. Hemen dugu biziraupen, gizatasun, historio bat, drama bat, gai asko ukitzen dituenak, krespazio politikoa dagoen gara honetan, benetan puri-purian dagoen gaia da. Eta filma gainera hitz egiten du giza duintasunaz. Gustatuko litzaidake La Treguatik azpimarratzea ekoizpenaren balioa, beti Cesar eta talde osoa zoriondu izan dugu, planokoa. Ikusgarria da nola dagoen ekoitzia. Eta gidoi bikaina zuen hasieratik, zuzendari oso ona Miguel Angelen eskutik, eta film honen profilak, beste bien antzera, uste dugu kalitatea ekar dezakela eta lehiatila ere. Guk zinema egiten dugu herritarrentzat, eta jabetzen gara gure helburua zein den, edo gure balio kulturak zentzuk diren zerbitzu gisa, baina horrelako filmak behar ditugu gure herriaren historioa hurbiltzeko herritar guztien gana. Miguel Ángel, kaixo, ongi etorri, eskerrik asko. Gogoz esertzeko eta hor tregua bat izateko. Pentsa nola gauden gungu, desiatzen gaude, gargauean ikusteko. Nola izan da filmaketa eta antzezlea gidatzea. Gidatzea baino gehiago, haiek ni manejatzen induten egia esan, ez filma oso humanista da, eta oso korala 10 pertsonaia dira, gulag batean, duran 10 urtean zer. Eta oso erronka komplikatua. Eta ari esango dut, suertea izan genuen, Aaron, Miguel, Fernando, Jose, Javier egon zirelako. Antzezle hauek, pertsonaien komposizio bikaina egin zuten, baina gainera, azala utzi zuten, larrua utzi zuten. Filmaketan, 40.000 gulag, 10.000 metro karratuko gulaga zen. Eta kontua zen, han bizitzea, esperientzia. Hor, harritu egin duten, egia esan. 10.000 esan duzu. Eta nola gobernatzen duzu zure burua neurri horietan, gauza on bat zegoen azkenean. Nola bateko plato bat eraiki genuen, baina benetako leku batean geunden. Beraz, lehenagote joan ginen eta egunak eman nituen, ere mugietatik artean pasiatzen, ez pertsonaje bat gehiago da, 10 urte egoten diraen, eta dekoratu berberarekin. Nola izan da rol horietan sartzea. Alde horretatik, erraza. Ze lokalizazio bat 3 hilabetean, oso nekagarria egiten da azkenean, fisikoki eta
mentalki ere bai, hotza, lokatza, baina denak oso elkar hartuta antzezleen artean eta taldean gogoz geunden, bueno, helburu berbera genuen, dena emateko helburua, erraza zen hor sartzea. Bai, pentsa gazte Siberia gazte ditzen dutela, baina, bueno, -3 oso nekagarria fisikoki eta mentalki. Baina asko zokerrago izan zen beraiek beren garaian bizi izan zutenak, beraz, pozik ahotsa jarri diegulako historia horiei. Imaginatzen dut ere dokumentazio lan handia egon dela. Bai, hor Mercedesek lan handia egin zuen, Alberto Lunak, figurinistak, zenbat jantzien genituen 500 bat. Eta iazko jalak ezagutu, objektu errealak ezagutu genituen, eta Cesar oso maniatikoa denez, dokumentazio bat egin genituen, 2 urte egon zen implikatu, Rusia literatura besterik ez nuen irakurri, eta Gulagen inguruko liburuak, girotzeko. Saiatu nintzen irakurtzen Gulagei buruzko guztia. Azkenean gaurrari gara kontatzen, baina iraganea zari gara. Nahi genuen errespetuz egin pertsona hoien gandik, han bizi izan zirenak eta hau sufritu zutenak. Eta modu bakarra zen, zintzoa izatea lehiela. Mantentzea hor, eta katxik ez egitea. Bueno, aprobetxatuz. La Treguako taldea dugula, ez dakit araz galderarik ote duzuen, oentxe ingo ditugu. ¿Hay algo? ¿No? Ez dago galderarik, txalo bero bat orduan, ez? Eskerrik asko. Quedaros aquí, os voy a pedir que os acompañéis aquí porque... Gelditu hemen, ze amaitu harretik gustatuko leitzaiguke omenaldi bat egitea lankide maite batzui, Cine de Barrio saioa, etxe honetako saioa. 30 urte betetzen ditu 2025ean, Sergio Calderón Mesedez eta gure lankide maiteak. Ere igo daitezela Matxus Osinaga eta Ines Ballester. Txalo bero bat. ¿Ponemos el vídeo? Jarriko aldugu bideoa. Podemos ver el vídeo, ¿verdad? Bideoa ikus dezakegu, ez da? ¡Empieza ya, gente! ¡Venga, daos prisa! Familia, a callarse, que empezamos ya. Vamos a disfrutar de nuestro cine de barrio. Un clavel, rojo, rojo clavel, un clavel. ¡Ole, ole! ¡Sí, señor! Y de ello como una loca, poniendo mi vida en él. Estoy verdaderamente feliz por estar en Televisión Española. Hablando de la jafa de Don Mendo. La venganza de Don Mendo. Todas tus equivocaciones son puro arte. Llevarán mis hijos aquella vieja medalla, la del cordón renegrido. No van a tener ustedes una Concha Velasco por partida doble. Bastantes tienen ustedes con una, ¿no? Conchita pasa toda la semana asomada a la ventana. El que enamora a las suecas te cambio por Gibraltar. Buenas tardes, fanáticas y fanáticos de Cine de Barrio. Con el cine aprendí que existen nuevas y mejores emociones. ¡Ay, qué maravilla! ¿Quién os viene a la cabeza? Ya voy. Fumando espero al hombre que yo quiero. Esta es la prueba empírica. Oye, cariño, creo que te has equivocado de prueba y de rana. ¿Nos puede dar cobijo? Mire nuestra condición. La posada está completa. No hay ni una habitación. Buenas tardes y bienvenidos a Cine de Barrio. Yo crecí con Paco Martínez Soria. Es que me emociona. Muy contenta de estar aquí. Que defendáis nuestro cine. Lo mejor está por venir. Muchas gracias, equipo. Tanto cine, Sergio, y que
horren beste zinema eta zine de barrioko egon gara atxetik pasatu dena. Bueno, nik talde zoragarria dugu zinema de barrion eta testu inguru hobea Donostia zinemaldia aitortzeko Espainiar zinemaren marka enblema bat. Lehen zifra guztiak erakutsi ditugu frogatzeko Radio Televisión Española zinema garela. Versión espainola ere badugu, eta zine barrio emblematikoak laburbiltzen dute saio guztiek gure telebista publikoak zinemaren alde egiten duen apustua Espainiar zinemaren alde, gure zinemaren alde. Eta aurten saio honek 30. urtea betetzen duenez, ikono bada Espainiako telebistan. Saieste zina den itzordua eduki dugu zine de barrioekin, saio hau sortu zen, sortzailea garen ontzat, La Dos bezalako katean duela 30 urte, eta aurpegi asko izan dituena, gure oroimenaren parte direnak, batzuk ez daude jadanik gure artean. Jose Manuel Paradak ekin zion, eta orain gaur egun Ines Ballester profesional bikainak engidatzen duena. Eskerrik asko, Sergio, eskerrik asko hemen egoteagatik. Ni gogoratzen naiz. 30 urte asko ematen du filmak ikusi ondoren, nire aitonarekin, nire birramonak piano jotzen zuen zinema mutuan. Odolean daramat, baina gogoratzen naiz ere Espainiar zinema oso denostatua zegoen garaiura, arbuiatuta zegoen, zine de barrio zen barkamen askatzea bezala. Eta gaur egun, omenaldia handia da, noski Espainiar zinemari. Gure saiotik matxuz 1000 gonbidatu artista ekoizle pasa dira. Bai, hori da. Garai guztietako Espainiar zinema barkatu tartean sartzegatik. Eskerrik asko aitortzenengatik oso inkituta gaude. Nik ere adierazi nahi dut 30 urte hauetan evoluzionatu egin dugula programa. Begi bistakoa diren arrazoiengatik lehen genituen gonbidatuak ziren filmetako protagonistak. Berbada batzuk ez daude, Sergio esan duen bezala, baina nik esan nahi dut, bilakaera bat egon dela, ze orain zine de barrio, baditu hainbat kolaboratzaile, nolabait testuinguruan jartzen dutenak zinema hori. Begirada berri batekin, eta beste begi batzuekin. Eta baita ikusiri nolakoa ginen, ze zinema beti izan da gizartearen isla. Eta ikusi nolakoa ginen, ez errepikatzeko egoera horiek familiak bilakatu dira eta zine de barrio tambien. Familia anitzak gara, hobeak bihurtu gara. Hau da, bai, oso ondo dago esan duzun ñabardura. Sergio, hor batugu klaketa bat. Apustu zoragarri honen egia islatzen du. Eta gure aitortza espresua talde osoari, Radio Televisión Espainolako profesionali 30 urte hauek betetzen dituena, eta gehiago bete ditzala. Eskerrik asko benetan, zute jarri mesedez. Eta argazki bat egingo dugu, ui ama, puskatu berri dut saria. Ai ama. Hau ez da simbolikoa izango, ez? Sergio, bai, uste dugu ekarpen bat egiten diogula Radio Televisión Espainolari, batzuetan milioi bat ikusle izaten ditugu. Arrakasta duen espazioa da, eta liderrak gara gure ordutegian, ia denak. Kontuz, beraz, nahiz eta kritika uneak egon, jende arrazoi duzu, film horiek ikusi nahi izan ditu, urte hauetan guztietan, eta oraindik ere ikusi nahi ditu, eta hor daude milioi bat lagun dagoen eskaintza guztiarekin. Eta guk borroka azalea, gara ez du amore emango 30 urteren ondoren. Inesek esaten duen bezala, laguntzen ari zarete, launoko irailarik onena izaten 14 urtean, zuen publikoak maite du film hauek ikustea ben eta berriz, eta gainera, esan dudan bezala,
Nire Cayetana Guillén Cuerdo maiteaz gogoratzen naiz. Telebista publikoan adierazen nahi dugu, Espainia zinema dugula gustu guztientzat, zapore guztientzat, eta nortasun mota guztientzat. Eta gure babesa da, eskerrik asko ere antzezlei, zuzendariei, ikozilei, bisitatzen gaituztenean, dena, genio guztiak hartzen digute beren lana. Eta Juan Marinez gogoratzen naiz hainbestetan etorri dena zine de barriora. Hori ohorea. Zinema berreskuratu du, gure bizitza guztiko zinema, Odoarton García Abril, horren besteko sintonien egilea, telebista saioen sortzailea, eta hainbeste gazte, asko dakitenak Espainiar zinemaz, kontatzen digute, ze kolaborazio dute Mexikorekin, Italiarekin, arrastoa utzi dutenak, gero eta gehiago ikasten ari gara. Egia da, gero eta jende gehiago sartzen dela publiko berria. Bueno, eskerrik asko denoi. Bueno, batxalo bero bat, eta zute jarri argazki polite bat egin dezagun, Maria. Pero machos, ¿qué te pasa hoy? ¿Qué te pasa hoy? A ver, está Raúl ahí al fondo levantando. Raúl ahí anatzean dago, esku altxatuz. Pues así, con flores. Bueno, horrela, loreikin, sariarekin, istripu izan badugu ere, bueno, dentatik dugu Donostian. Gaur gauean ikusiko dugu elkar, eskerrik asko gurekin egoteagatik.